Bueno, ba, egun on guztioi, gobernu batzordeko zenbait gairen berri ematera natorkizue, eta, bueno, gai txiki batengandik hasita, ONCEk hirian dituen kioskoen inguruan, ba, bakarrik esan gaurkoan 3 kiosko kentzeko baimena eman diogu da ONCEri, beraiek hala eskatuta, hain zuzen ere, Egiako Karmengo Ama 15 kalean dagoena, Urbita kaleko 74. zenbakiaren parean dagoena eta Matia kaleko 2. zenbakian, dagoena. Decía que iniciaba un poco los temas que teníamos hoy de Junta de Gobierno local con un tema menor, que es la autorización para retirar 3 kioscos de la ONCE a solicitud de la propia ONCE, en el barrio de Eguía, en Virgen del Carmen 15, en el centro, en Urbieta 64 y en la calle Matía número 2. Beste gai bat izango litzateke Rotetako, kolektoreen berritzearen proiektua. Gaurkoan onartu dugu proiektu hau eta, guztira 3.181.725 euroko aurrekontua izango duen proiektua da hau, eta 12 hilabeteko egikaritza epea izango du. Auzoaren, hiriaren, gune honetan bagenituen hainbat arazo, euri urak jasotzen dituzten kolektoreak eta, ur zikina jasotzen dituzten kolektoreak behar bezala ez zeudelako banatuta, eta horrek eragiten zituen, zenbait isuri, baita, Herrerako, badiaren inguru horretan, eta hori saihesteko, proiektu hau onartzen da, hori ondo, exekutatzeko, eta beraz, gure aurreikuspena da, hurrengo asteetan proiektu hau ere lizitaziora ateratzea eta beharrezkoak diren lanak, ahalik eta azkarren hastea. Decía que la siguiente cuestión es, relativa a la regeneración de los colectores de Roteta. Hoy hemos aprobado el proyecto de obras de regeneración urbana integral y renovación de servicios municipales de Roteta, en Altza, con un presupuesto total de 3.191.725 euros y un plazo de ejecución de 12 meses. Este proyecto lo que viene es a solucionar un problema que, existe desde hace muchísimo tiempo, que es de, una inadecuada separación de aguas pluviales y aguas fecales en este entorno, que luego tiene consecuencias sobre lo que es la propia bahía de Pasaia. Y con este proyecto, que esperamos poder sacar a licitación en las próximas semanas, daríamos respuesta a ese problema que, como digo, viene de antiguo, de una situación que no era la adecuada. Hurrengo gaia izango litzateke hiri lorategiari dagokiona. Gaurkoan esleipena, egin dugu, hain zuzen Urbikodan eta Gailur taldeei, Loiolako hiri lorategia urbanizatzeko proiektuari dagozkion obren kontratua, da esleitu duguna. Guztira ia 13 milioi euroko aurrekontua dauka eta 24 hilabeteko egikaritza epea. Esan beharra dago, hiri lorategiaren eremu horrek ia 77.000 metro karratuko espazioa, jasotzen duela. Bertan 264 etxebizitza berri eraikitzen ari dira, horietako ehuneko berrogeia babestuak izango dira, eta horietatik 6.000 metro karratu hirugarren sektoreko, erabiletarako, aurreikusita dago, ekipamentuetarako, kirol kantxetarako eta aparkaleku baterako bideratuko dira, eta gainera azaleraren ehuneko berrogeita bia, berdegunetarako, azalera izango da, bide berriak sortuko dira, eta ingurunea, lekua ingurunearekin lotua geldituko da, hau da, Loiolako Erriberetako, auzoarekin eta Loiolako auzoarekin. Decía que la siguiente cuestión es relativa a la urbanización de Ciudad Jardín. Hoy hemos aprobado adjudicar la UTE Ciudad Jardín, compuesta por Urbikodan y Gailur taldea, el contrato de las obras correspondientes al proyecto de urbanización de Ciudad Jardín en Loyola, con un presupuesto de casi 13 millones de euros y un plazo de ejecución de 24 meses. En Ciudad Jardín ya se están edificando, las 264 o parte de las 264 nuevas viviendas que están previstas, de las cuales el 40% son vivienda protegida. Es un ámbito que contempla casi 7.000 metros cuadrados, de superficie y, 6.000 metros cuadrados se destinan a usos terciarios, equipamientos, canchas deportivas y un parking, y el 42% del ámbito, es superficie verde, y se crearán además nuevos viales que conectarán adecuadamente lo que es la propia ciudad jardín con el barrio de Riberas de Loyola y el barrio de Loyola. Eta azken gaia eskusaitzetarik dagokiona izango litzateke. Hain zuzen ere, dakizuten bezala eskuzaitzetako industri poligonoak azken urteotan bilakaera nabarmena ezagutu du. Bertan, kokatzen ari diren enpresak asko dira, eta momentu honetan, eraikuntzan daude horietako batzuk, eta horiek lehen bi faseen barruan egindakoak dira. Lehen bi faseak burututa daude, ez partzela guztiak beteta, baina bai urbanizazioari dagokionez burututa daude, eta orain hirugarren fase bat geldituko litzateke, hain zuzen ere ekialdera gelditzen dena, bukaeran nolabait esateko, kartzela aurre hartzen baldin badugu ezkerrean dauden partzelak, eta hor daude partzela batzuk, udal jabetzakoak direnak, eta beste partzela batzuk Eusko Jaurlaritzarenak direnak, Sprilurrenak hain zuzen ere. Gaurkoan egin duguna da Sprilurrekin hitzarmena sinatu, eta hitzarmen horretan bi gauza edo bi erabaki jasotzen dira. Alde batetik, udalak Sprilurri, bere partzelak saltzea, eta bigarrenik, hirugarren fase hori, urbanizazioaren hirugarren fase hori, Sprilurrek bere osotasunean bere gain hartzea. Beraz, beraiek garatuko dute eskuzaitzetari gelditzen zaion azken eremu hau. Guzti honen ondorioz, 2 hilabeteko epean salerosketa egingo litzateke eta Donostiako udalari 7.300.000 euro gehi beza emango dioke Sprilurrek, akordio honen baitan. Decía que la última cuestión es relativa al polígono industrial de Escusaitzeta. Es un polígono que en los últimos años ha conocido un notable desarrollo, en el que se han implantado varias empresas bastante importantes además, y en este momento hay varias que están ya también construyendo sus pabellones para implantar la actividad. Esto se ha producido en las dos primeras fases de todo este polígono industrial, que tienen ya también la urbanización realizada, y ahora queda una tercera fase, que es la que está más al fondo, si miramos a la prisión de Escusaitzeta a la izquierda, que queda por desarrollar y por urbanizar. Y lo que hemos hecho es firmar un acuerdo con Sprilur, que es titular de parte de las parcelas que están en este tercer sector, para traspasar de las nuestras, las que son municipales, y asumir Sprilur el compromiso del 100% de la urbanización de esta tercera fase de Escusaitzeta. Como consecuencia del acuerdo, el ayuntamiento, en el plazo de 2 meses que nos hemos dado, conforme a este convenio, percibirá 7.300.000 euros más IVA por parte de Sprilur y, como digo, Sprilur se hará cargo, por lo tanto, de lo que es la ejecución de toda la urbanización y comercialización de esta tercera fase del polígono industrial de Escusaitzeta, con la cual, todo el desarrollo de Escusaitzeta quedará completado. Hauek ziran nik nituen gaiak, eta hemendik aurrera, hauen inguruan edo beste gai baten inguruan galderarik baldin bazenute, zuek esan. Bai, egun on, Irutxuleko hitzatik, Andrea Bosk. Galdetu nahi nizun Amara Berri Morras ikastetxeko gurasoek, azalpenak, eskatu dituzte edo adierazi dute haien kezka obrak direla eta patioan. Berez obrak udarako espero ziren, baina hasi dira jada, horren inguruan udalak zer dio? Eskerrik asko. Badakizute, obra hone, edo obra hau aurrera eramaten duena ez dela, udala, Jaurlaritzaren ETS enpresa da obra hauek burutzen ari dena, baina gu gainean gaude eta gainean egon gera hasiera hasieratik ikusteko edo saiatzeko ahalik eta eragozpen gutxien, egon dadin, obra hau egiterakoan, ikastetxearen patioari eragiten baitzion, ez? Horren ondorioz, nik badakit bilera dexente egon direla, ikastetxearen zuzendaritzarekin, eta, horietan adostu direla zeintzuk izan daitezkeen, epe komenigarrienak. Eta zuzendaritzak adierazten diguna, edo adierazi ziguna, zan ez zutela arriskurik hartu nahi, lanak datorren ikasturtearen hasieran bukatu gabe, egotearena, ez? Hori ez zutela inondik inora nahi, eta hor, adostasunez, elkarren arteko adostasunez, ezarri zuten obrak lehenago hastea eta eragina izatea kurso bukaera honetan, orain Denbora gutxi falta da kurtsoa amaitzeko, eta horrela bermatu hurrengo ikasturtearen hasieran ez zala eragozpenik egongo. Nik gero hortik aurrera ezin dizut esan hori gurasoei nola adierazi zaien, baina jakin badakit harreman hori etengabekoa izan dela eta guzti hau eta obra guzti honen prozesua eta epeak zuzendaritzarekin adostuak izan direla. Hori horrela izan da. Beste alde batetik hor ere azaldu dira, lur kutsatuak direla edo ez direla. Bueno, a ber, esan beharra dago, lur sail hau bere garaian mapan azaltzen zala, lur kutsatuen mapan azaltzen zala, logikoa danez, han gas fabrika zegoelako, eta ikastetxearen proiektua egin zanean hori kontutan hartua izan zen, eta orain dela 20 urte gutxi gora behera, eta orduan bertan zeuden lur kutsatuak kendu egin ziren, Holandara bidaldu ziren, nahiko prozesu garestia izan zen bere momentuan, baino behin hori eginda, lursail hori beti vigilantzia berezi baten pean egoten da. Nahiz eta bere momentuan aktuazioa horrela egin. Ta kasu honetan ere horrela izan da, eta orduan proiektua aurkeztu danean, bete beharrezko baldintza bezala dauka ingurugiro sailak baita ere bere azterketak eta txostenak ematea, horiek egin dira, eman dira, eta ez dago inongo eragozpenik obra planteatu dan bezala egin ahal izateko. Baina da, bueno, segurtasunagatik eskatzen dan nolabaiteko baldintza gehigarri bat horrelako kasuetan. Sí, decía que en relación a lo que es las obras que se están realizando en el patio del Colegio Morlans Amaraberri, bueno, lo primero que hay que señalar es que esta es una obra que está ejecutando ETS, el Gobierno vasco, a través de su sociedad pública, pero bueno, eso no impide que desde luego el ayuntamiento haya estado siempre muy encima de lo que ha sido el desarrollo de toda esta obra y la programación de la misma. Entonces, a mí me consta, y lo sé, porque también el ayuntamiento ha participado en ello, que han existido numerosas reuniones con la dirección del centro y que el calendario de la intervención que se está ejecutando en este momento fue acordado de mutuo acuerdo. Es más, hubo una insistencia por parte de la dirección del centro de no arriesgarse, o, bueno, su deseo era que no se arriesgaran a estar todavía en obras al inicio del curso siguiente, y ahí se vio, bueno, pues que aunque tenga afecciones sobre el final de este curso, pues era preferible el empezar un poco antes para garantizar que efectivamente el curso que viene, pues estará absolutamente exento de incidencias. Eso fue así. Luego yo ya, a partir de ahí, la comunicación a los padres por parte de la dirección del centro, pues desconozco cuáles han sido los pasos que se han dado y yo eso no lo voy a valorar, evidentemente, pero es así, y puedo constatar que efectivamente la programación de los trabajos se ha compartido con la dirección del centro y se ha acordado con la dirección del centro. Después ha habido otra cuestión que también ha suscitado alguna duda, que es sobre la existencia de suelos contaminados. Y yo creo que esto hay que explicarlo con tranquilidad. Ese ámbito es un ámbito que aparece en el suelo de, o en el mapa de suelos contaminados por una sencilla razón, porque allí estaba ubicada la fábrica municipal de gas. Entonces, cuando se ejecutó la obra del Colegio Público Amara Morlans, esa era una cuestión que se tomó en cuenta y se tuvieron que hacer los preceptivos informes medioambientales y adoptar las medidas que aquellos establecían. Y la más importante de ellas fue la retirada de las tierras que había en ese ámbito, que se produjo hace aproximadamente 20 años, y además me consta que fueron tierras que se llevaron a una planta de tratamiento especial a Holanda, que se suele hacer en algunos casos. Luego la obra se ejecutó conforme a todos los condicionados medioambientales correctamente. Lo que pasa es que una vez que un suelo contaminado figura en un mapa, cualquier intervención sobre él requiere de una especial precaución, y este es el caso. Entonces, en este caso, cuando se ha redactado el proyecto para la ejecución del desvío de la regata, y al estar en el mapa todavía ese terreno, ha habido que solicitar un informe medioambiental con prospecciones que ha hecho el Departamento de Medio Ambiente del Gobierno vasco para garantizar que efectivamente la obra que se ejecuta es absolutamente segura. Y así lo certifica el propio informe que ha hecho el Departamento de Medio Ambiente. Luego es una cuestión procedimental por seguridad, y lo que nos garantiza es que efectivamente no va a haber ningún contratiempo en este sentido en esta obra. Listo. Bai. Bai, eta azken galdera Ipika kalearen inguruan,. Ipika kalea, Loiolako bai. 6 eta 8. zenbakien titularidadea ezezaguna zela eta egoera egun nola dagon, eta beste aldetik ere bizilagun batzuek igogailua eskatzen zuten, ez dakit horren inguruan beste aldaketarik dagoen edo. Eskerrik asko. Bueno, hori aurreko asteko plenoan eztabaidagai izan zen gaia da, eta hor lehen pausoa izan beharko da jabetzaren argitze hori. Hori argitu gabe, hurrengo pausoak zeintzuk izan daitezkeen jakitea zaila da. Igogailuarena hori konplexuagoa da, zergatik hor ez dago eztabaidarik jabetzaren inguruan. Etxebizitzen goiko plataforma, etxebizitzena da hori, ez da zalantzan dagoen gauza. Bueno, hori bistan da horrela dela, taoa bertan jartzea ezinezkoa izan zelako eremu pribatua delako. Beraz, eremu pribatuan egongo litzateken igogailua izateak, sortu ditzazke zailtasunak hori kudeatzeko orduan, ez? Eta gero bada beste gai bat, epe oso laburrean argituko omen dena, eta hori da neri mugikortasun zinegotziak adierazten didana, eta da Ipikako bideak, bueno, Ipikako bidea irekita jarraituko duen ala ez, zehaztea. Momentu honetan, hori, bide hori parte handi batean, defentsa ministerioaren jabetzakoa da, hor Ipika zegoen, beraiek beste asmo batzuk dituzte momentu honetan, eta hori argitu egin beharko dugu epe oso motzean. Orduan, itxi edo irekita mantenduko ote dan, jakin bezain pronto, ikusi beharko da gauza bat edo beste egin daitekeen, ez? Baina nik uste hori argitzea importantea da momentu honetan. Vale. ¿Cuándo se firma la escritura de los cuarteles? Pues no te puedo decir todavía fecha exacta, pero estamos en contacto para fijarla. Entonces, pues ya os avisaré, o este mes o el siguiente, por ahí andará. ¿Vale? Venga, eskerrik asko.